Arratsaldeon bai Maialen, Xabier eta etxeko guztiei elkarlanean harremanak eraikitzen eta jaialdiekin horrela hasi dugu astea eta uste dut horrela amaituko dugula hilabetea. Izan ere hemen arratsaldeko 5etan hasi den aurkezpen ekitaldi honetan helmugak bizipoza jaialdiaren berri emango dute edo horretan ari dira eta guzti hau bideo batean bildu dugu informazio guzti honekin. Horra bideoa. Garazi Arestiko egunetan Lehartibaiko hainbat herritan aurkezpen ekitaldi batekin aritu zarete eta gaur hemen duzue hitzordua. Zein da aurkezpen hori? Bueno, gure helburua da maiatzak 22an, 23an eta 24an berritxun egingo dugun jaialdiaren aurrelanketari itxiera bat emotia eta beste aldetik egitaraua aurkeztea eta jaialdia izango den aurreraketa bat egitea, ez? Proiektu honek edo jaialdi honek 3 zutabe ditu eta zeintzu dira horiek, Txaka? Bueno, alderdi batetik erronka bat aukik hau, gero festa bat edo jaiondi bat, eta gero bizipozak eskola, ez? Eta ekintza honen parteri garrantzitsuna bizipozak eskola da, ume guztixen gana helduko dalako, eta horrek 3 gure zutabe garrantzitsuek, ez? Zutaben artean erronka esan duzu eta hori zuburutuko duzu antza, helmugak elkartetik abiatuta. Zein da erronka hori? Gota laburduko erronka bada, naizte da berritxun izango den jaixe, berritxutik aparte Lehartibeik parte hartuko da, eta Lehartibeiko herri danetatik pasaikoa, gota laburrutan, 420 kilometro eta 8.500 metroko desnibela einaz, eta danak animeta eus, kilometro batzuk gitxi asko, gu eitxera, ez da? Egitarau honetan, beste hainbat gauza izango dituzue, 22an, 23an eta 24an horrela labur bilduz, zeintzuk dira? 22an Galbae taldearen kontzertu batekin hasiko dugu eta segidan helmugak erronkari hasiera emango diogu. 23an zehar erronkaz aparte ginkana eta Atletik Fundazioaren partez bonbonera eukiko dugu eta 24an 1000 ekimen egongo dira. Alde batetik paiasoak egongo dira, Sapo Txinporrotx eta Marimototx paiasoak eta goazeneko lagunekin ere ospatuko dugu, baina hortaz aparte bertsoak egongo dira, jolasak eta umeen eta hain umeak ez diren entzat, mota askotako ekimenak edo ariketak egongo dira. Bikain, gaurko aurkezpen honetan, hainbat aurpegi ezagun eta jende esan genezake ospetsu izango dituzue, tartean, hemen ere ezkerraldean ditudan, Porrotx eta Zapotxin, arratsaldeon! Arratsaldeon, paixo berdi! Aizue, bikote, ze kolore ditu helmugak bizipozak? Begira, urdina du, zerua. Zerua da gure teiatua eta terpea, denona eta denontzako nahi dugulako mundua. Horia, eguzkia. Goxotasuna, beroa, gure herria, gure familia, gure lagun artea, zuek ere eguzkia zarete. Berdea ere badu, natura. Arnasa, zaindu natura eta zainduko dugu gure burua, gora natura. Laranja ere bada, amalurraren kolorea. Gure baserritaren sabelak eta bihotza betetzen dizkigute eta musu vitaminak eman behar duenari. Morea ere bai, emakumea. Bai, denona eta denotzen nahi dugulako mundua, elkarrekin eskutik helduta. Gorria ere izango du, alaitasunaren kolorea? Alaitasuna, maitasuna eta bihotza elkartasuna. Eta beltza, gure ametxen kolorea. Bai, eta gure ametxak bizipozez betetzen ditugu. Eta puz magikoa ginen, ostadarra zabaltzen dio bizipozak Euskal Herriari eta mundu osoari. Gora bizipoza eta gora koloreak, gora, gora! Eta kolore hauekin eta bizipozonekin abesti batekin agurtuko dugu gaurko ekitaldi hau, ezta? Bagoaz? Batera guazi!